Arrantza nola aldatu den nere jasoa dator. Hasierako urte haietan ontzien artean banatu egiten zela arrantza dio Mielek. Oro bat, antxoa sasoia zenean, herri guztiari banatzen zitzaiola arraina. Zapia botatzen ziguten tostartera asatik eta guk zapi bete antxoa ematen genion ezkean ez etorrenari. Elkartasun handia zegoen orduan. Gaur egun, elkartasun hori desagertu da. Zintza utzi zidan egunean, agurtzeko orduan, alarguna negarrez hasi zitzaidan. Haren utxune handia daukat, hain zen gizona ona. Etxetik ere ez naiz ateratzen hil zenez geroztik. Adrearen esanetan, erretiroa hartu eta itsasoa utzi zuenean galduta eta triste aurkitzen zuen gizona. Ez ekian zer egin, itsasoko bizitza ura botatzen zuen faltan. Aiako batean, aletasun zahar bati ekin zion, pintatzeari. Orduak eta orduak ematen zituen pintatzen, sukaldeko mailan, belauna aulkiaren gainean jarri eta alaze pintatzen zuen. Bere aita bilate egiteko zuen trebezia berarekin.